Astelena, denboraldiko lehen eguna dela esan dezakegu ofizialki, baina ofiziala den beste zerbait Martin Zubimendiren irteera da. Atzo igandea, Arsenalek komunikatu zuen, eta Realak 8 post, ez dakizen bat tweet igo zituen, eta horrek polemika bat ireki du edo sortu du. Ulertzen duzu polemika, hau, Markel? Ulertzen dut, baina momentu hontan nik uste ez dela garrantzitsuena. Egia da galera oso garrantzitsu bat izan dela, iazko eta aurreko denboraldietan, zer esan ez, realeko zutabe bat izan da, edo zutabeetako bat izan da, eta galera mingarria da, baina momentuz denboraldia jada hasi da, eta daukagun urte hau ja begiratzen hasi behar gara eta prestatzen. Bai, batez ere zurrumurruak sortu dituena Realaren komunikatzeko modua izan da, ez? Ze Bai. azkenean argitaratutakoarekin dirudi Martin Zubimendi derrigortuta zegoela Arsenalera joatera, eta ez da horrela izan. Hau da, jokalariaren erabakia izan da joatea, eta Realean ez egitea bere karrera osoa, ez bere ibilbidea. Realak gauza batzuk ezin ditu aldatu. Realak ezin du saiestu Arsenal edo Barça bezalako taldeak etortzea ona eta Hori 70 da. milioi mahai gainean ipintzea, baina Realak aldatu dezakeena edo zaindu dezakeena relatoa da, ez? Beste talde batzuek oso ondo eraikita duten relatoa, eta agian Gipuzkoan eta Realean gehiago zerbait falta da hor, ez? Bai, ointxe epatu duzun bezala, realeko salmenta garestiena izan da Isakekin batera, oza, 70 milioi asko dia, eta, batzutan joaten utzi bihar da, ez, kasu hauetan bezala. Baina bai, zuk epatu duzun bezala, azkenian, Gipuzkoar ororen ametsa realian jokatzia izan beharko litzateke, eta lehenengo pauso hori ematia, bai lortzen du realak, baina mantentzia ez. Orduan, klub handi bat bihurtzerako orduan, hori falta zaion gauza bat da, ez, realari. Hori da klabea. Tweet bat irakurri nuen atzo, esaten zuena Realaren arrobiaren relato edo historio horrek benetan zentzu hartuko du maila mundialeko jokalari bat Realean gelditzea lortzen duenean, ez? Hau da, Nico Williamsekin pasatu dena, Bai. egia esan Realak ipini ditzake 10 milioi euro mai gainean Zubimendi geratzeko, baina ez du egin behar, ez da horretara heldu behar. Hori lortzen duen egunean, esan dezakegu Zubietako modeloak benetan zentzua izango duela. Orain arte ez da horrela gertatu jokalari batzuekin, Antoine Griezmann, Martin Zubimendi, bai beste batzuekin, adibidez Mikel Oyarzabalekin, baina hor zerbait falta da eta horrek polemika sortu du. Bai, gainera nik uste, agur honekin realak, harreman ona mantentzia nahi zuela jokalariarekin ez, datorren, edo, etorkizun baterako, bueltako ate hori irekita usteko ez. Mesua bertan jartzen zuan laster arte bat zala, orduan nik suposatzen dut, eta, imaginatzen dut, Imanol Alguazin bezala posibilitate hori dagoela ez, Mhm. bueltatzeko momentu hontan, realian ez dau, hortaz, kapitulua itxi da, beste kapitulu bat ireki da, eta ja, iraganeko gauza bat da. Orduan, bai esan, Ez diogula guk emango hori da, merezi ez duen bonboa, bola ez? hori da. Itxiko dugu ja da kapitulua, ongi egon da komentatzea polemika eta hori guztia, Hm. baina Martin Zubimendi jada ez da realeko jokalaria, berak erabaki duelako horrela izatea, eta orduan guk ere hori onartu behar dugu, eta beste liburu bat ireki, ez? Hori da. Gaur, lehenengo eguna izan da Zubietan. Iaz ikusi ez genitxun jokalariak bueltan ikusi ditugu. Alde batetik bigarren mailan egondakoak, ez? Bai Karrika. Bestetik ere, utzita joan diren beste jokalari batzuk, bai Carlos Fernández. Eta, espero nuen, ezaguan horren mesua, Aperribairen konferentzia horren mesurik, baina imaginatzen nuen, ze atzo zure jokalari garrantzitsuenetako bat junzan, eta gaur aurpegi xamian eman behar dozu, batez ere, lasaitasuna transmititzeko. Bai, eta hori egin du. Ez zegoen inun adierazita gaur hitz egingo zuela, baina aurpegia eman du, eta alde batetik, zuk esan duzun moduan, lasaitasun hori transmititzen saiatu da, ulergarria Bai. dela, ez? Klub moduan zure historiako salmentarik garestiena edo bigarren garestiena egin duzunean, horrek galera bat sortzen du ere, eta hutsune bat, eta hori bete egin behar da, eta hor, aurpegia eman du Aperribairek. Eta egin duen beste gauza bat, hau agian ez genuela espero, ze normalean sekretismo hau ematen da Realan azken urteetan, Igor Julioren eta Eki Fernandezen negoziaketak
egia direla esan du eta bueno, lanean ari direla, ez, jokalari hauek ekartzeko. Bai, gainera ere aipatu du ere, barkatu. Bueno, beste jokalari batzuekin ere, lehenengo harreman horiek ja kontaktuan mantendu diazela, eta badirudi Zubimendiren 70 milioi horiek ondo, edo bueno, inbertsio handi bat ingo dala horiekin, ez? Plazo ezberdinetan ordainduko du Arsenalek diru hori, ez dakigu zenbat urtetan izango da, osea, horren informazio normalian realak ez du ematen, baina ikusten duguna, Realaren erantzuna, bueno, kolpe bat emango duala mai gainean, eta nire ustez ondo pagauta daude. Bai, eta denboraldia amaitu zenean eta Realak Sergio Francisco eta Eric Bretos aurkeztu zituenean, lehenengo mesua eman zena, izan zen, etxera begiratuko dela eta zubietan dagoena indartzea Hori da. bilatuko duktela, baina hau ez dator bat Realak merkatuan egin dituen lehen mugimenduekin, ze zuk aipatu duzuen bezala, 70 milioi jasoko ditugu, baina inbertsioa garrantzitsua izango da ere, ze Eki Fernandezek gaur Noticias de Gipuzkoak argitaratu den moduan, Eki Fernandezek 20 milioi fijo Bai, balio 20 milioi. ditu, eta gero variable batzuekin, eta Igor Julio ere 10 milioitik nik uste dut ez dela jaitsiko, ez bada utzipen moduan etortzen, nik uste dut zifra hori hortxe ongo dela ziur. Bai, Eta inbertzio garrantzitsua da gainera ikusita, azken udatan egin diren beste inbertzio batzuk nola atera diren. bai, Ekiren kasuan ikuste 20 milioiek, bueno, irakurri dugunaren gaitzik, ondo pagauta ongo liratekela ez, baina Igor Julioren kasuan, nagian 10-15 milioiek, bueno, jokalari nahiko garestia iruditzen zait, batez ere, duelo horietan, lehengoan aipatu genuen duelo horietan, irabazien eunekoa oso bajoa dalako. Eta momentu honetan Realaren gabezietako bat, duelo aereo horiek irabaztia dalako. Bai, argi dago hor zerbait egin behar dela, eta agian ez dakigu irten bidea fitxaketa hori egitea den edo ez, baina bintzat saiatuko dira utzun Bai, hori tapatzen. Zuk aipatu zuen moduan lehenengo eguna izan da, Sergio Franciscoren lehen eguna Realaren lehenengo taldean, ja oso arraro egiten da Imanoles ikustea zubietan lanean, baina bueno, beste liburu bat ireki behar da, eta Sergio Franciscoren lehen eguna izan da. Bere staff berriarekin lehen kontaktua izan du ere, jokalariakin lehen kontaktua, eta hor, inkognita batzuk ditu, ze ikusi du, jokalari asko hasi direla gaur lanean, oraindik falta dira beste batzuk oporretan daudelako, baina beraien artean, Zakarian, Oskarson, pasaren denboraldian minutu gutxi izan zituztenak, eta lesionatuta minuta amaitu zutenak denboraldia, eta Odriozola bezalako jokalariak, Becker ez dutela beraien etorkizuna ziurtatuta Realean. bai, momentuz, bueno, presidenteak adierazi duenez, ez Realak ez du saltzeko presarik. Orduan, bueno, lehenengo partida aurre denboraldiko barkatu partida hauetan, bueno, bertan egongo diala dirudi, ez? Ikusiko dugu Urko eta Karrikak zelako boteria edo, bueno, bai, protagonismo maila izango duten. Eta, claro, momentu zointxe, jokalari gutxi izango ditu, Realak. Kubo ustot, Japoneko hori, tur horretan, bueno, bueltatuko da Larralaekin. Orduan, Turrientes ere kanpoa dau, ikusiko dugu, bueno, lehenengo lagunarteko horretan, Pauren kontra atoen ostiralian, bueno, nola iritsiko da Reala ez, baina momentuz uste dut, eta imaginatzen dut, rotazio askongo zela, batez ere ikusteko, zelako maila ekaten, aurten inkorporatu diren jokalariena. Bai, kuborena batez ere azpimarratzekoa da, ze zurrumurruak sortu dituen beste Bai, gai bat izan da. Aurre denboraldira astebete beranduago etorri behar zen zubietara, baina ez du zentzurik kriston bidaia egiteak gero Reala Japoniara joan behar denean lau egunen ondoren, ez? Orduan, kubo bezalako jokalariak beranduago sartuko dira aurren denboraldian, Oiartzabale bai, Remiro ere, eta Sadik ere beranduago sartuko da, bai Carlos Fernández ja zubietan dago, eta Aperribairek horren inguruan ere zerbait esan du, ez? Esan du, Realak ez duela presarik edo presiorik jokalari hauek saltzeko, eta nahiko zalantza usten dizkito honek, ez? bai, lehenengo lagun arteko hietan ere, nik uste garrantzitsua izango dela ikustia ze eskema erabiliko duan Sergio Francisco, ze, bueno, alde batetik despistera jokatu dezake, baina ez dut uste, bueno, joku horretan sartuko denik ez, eta ikusiko dugu, ea lehenengo sistema hori zein izango dan. Lehengoan irakurri noan, eta, bueno, interesgarria iruditu zitzaidan, lau rombo batekin jolasteko aukera ere baduela Realak,
eta nik egia esan da ikusten dut posibilitate hori, ze, bueno, ba, posizioz kanpo dauan jokalari bakarra barren edalako. Hori da, zentzua izango zuen, zelai Batez erdian ere overbooking izatea, hori da, hori overbooking da. hori izatea zela erdixan, Hori horregaitxik. da, hori da. Horrek zentzua emango lioke, ba, zelai erdian dauden jokalari guztiei leku bat bilatzeko. Baina, bueno, gu adi egongo gara zer gertatzen den hurrengoko orduetan, ze badirudi Igor Ja, martxan Juliorena edo dagoela dana, Eki bai, Fernandezena ja iztear dagoela, Reala ja lanean ari dela eta aurpegi berriak ikusi ditzakegula, orduan irrikitan kontatzeko eta ikusiko dugu. hori da, Real berri hau ikusteko gogo handiarekin gaude, osea que, bueno, ba, hemen txegongo gea konektauta. Hori da.